Nire bizitzako taldea, zalantzarik gabe gutariko bat. Bai, niretzako ez dakit, Euskal Herriko talderik potentena, indartsuna edo berritzaileena garaia hartan behinpin. Zinezkoa, hori erantzutea oso zaila iruditzen zait. Musika asko kontsumitu dut txiki-txikitatik, familia musikariak, atatxi musikariak, osabak musikariak, txiki-txikitatik, ez dakit, musika pila entzun izan dut. Musika beltza, rocka, popa, jazza, diska bat, dezagun ez dakit. Euskal Herriko talde bat, ez dakit, zuria beltzez, bapen zuria beltzez. Eta ez dakit, beste bat botako dizut, kanpoko agian. Jim O'Rourken Insignificance, edo bere diskografia guztia baita. Bai, bere arlo rockerona, poperona, experimentala, folkina baita. Kantu bat, emeaken zuloa. Txiki-txikitan, ez dakit bat urte izan nahi nituen, 8 bat urte edola izan nituen bai. Osabak, bi Osabak, Fernan eta Mikelek parte hartzen zuten talde hortan, eta oroitzen naiz lehendabiziko singlea ekarri zuten ikan etxea, singlea ekarri, bilok jarri genuen, eta segilon jan ginen beraien gana, eta izu eske gaizki entzuten da, desafinatua dago edo raiatua dago, kakin zera riff hori, ibili ginen zera RPM-a mugitzen eta hoxen harritua, karo. Oso txikia ginen, flipatu genuen, baina gero 1000 buelta eman dizkiogu bai abesti horreri, bai diskari. Esaldi bat edo letra bat, Borrokanen bigarren diskari ematen dion izenburua. Hitzez ulertu ezin dena, omendu nahi nuke oraintxe. Musikari bat, basulari bat, etxea botako dut. Osaba, Mikel Irazoki, zalantzarik gabe, kriston musikaria. Bera eta Euskal Herrian badire niretzako izen, kriston basulari onak. Beran baita Mikel Artiada, Rake, Mariano, Jaime Nieto, Lucho Neira, ezin kexatu. Urte pilatan biniloa. Osea, biniloa eta biniloa. Niri atatxi bat zituen ez dakit zenbat. Osea, biniloak, Osabak baita. Biniloa urte askotan ez dakit noiz pasa ginen guzedera, baina nahiz berandu, bai. Azkenko biniloak ez dakit, azken guainikan biniloak erosten ditut, baina bapen lertzeko garaia oroitzen naiz guainikan biniloan erosten genula, Bertso Jopen, Osabak zera musika denda bat bazun, eta gehienan biniloan kontsumitzen genuen. Kaseta baita, Osa, kasetak, guk grabatutako kasetak, gure misak, eta gaur egun CD-a eta streaming egit gutxi egiarran. Egiarranak azken boladan musika gutxi kontsumitzen dut, gutxiegi, igual. Jotzeko leku bat, Mata, Azkoitiko Mata ixe, zalantzarik gabe. Etxean bezala edo etxean behinon hobekio sentitzen naiz bai. Leku magikoa bai, duela gutxi berriki egon ginen zera, Joseba Belenuarrekin eta hoxen, Kriston Girona, Kriston Espazio Erra, lagun onak, bazkari ona, dena ona. Leku bat, kontzertuak ikuste leku bat, duela urte pila zera 80 hamarkadan askotan joaten ginen zera iparraldeko zera kotzera. Doni bone loitzungo zera gazetxo hortar. Amanitakoen bitartez eramaten zituzten talde ez ezagun pila. Gehienetan joate ginen ez genekin zer harrapatuko genuen, baina bai, beste leku magikoa. Eta gaur egun berako katako. Ikusle gisa, bai. The John Spencer Blues Explosion kafe antzokian. Uste dut izan zela 87an uste dut izan zela, kristona izan zen, sobrau, bestia izan zen. De hecho, oroitzen naiz zera, el tubon aldizkarian agertu zela gero zera, bai portadan eta titularra zen The John Spencer Blues Explosion o como follar y bailar al mismo tiempo. Uste dut jarri zutela, bestia izan zen, gatza, bai. Nik erosoitako lehendabizikoa diska ez naiz oroitzen.
zein izan zen. Hainbeste musika erosten genuen, gure familia beti musika kontsumitzen genuen, musika oparitu urte betetzerako, beti ez dakit zein izan zen. El Parchís, edo ez dakit, ez. Nik uste igual, anaiakin batera igual jaiotze basatia. Igual, Zutagarren jaiotze basatia, bino ez naiz horitzen, ez dakit ziur. Erosi duten azkenko diska, azken boladan gutxi erosi dut. Azken urteetan gehienetan kontzertutan, garaiotan egiarren kontzertu gutxi ikusteko aukera. Uste du Rudigerren Felixen diska, Kriston diska. Kriston zuzenekoa, oraingo Joseba Irazokin batera egiten ditu, badakit hasi direla bandakin baita, ensaiatzen, bai, Kriston disko ona.